Ertzaintzaren brigada mugikorrean indarrean dago gomazko pilotak jaurtitzen dituen arma. Y este arma va a estar vigente en la Ertzaintza, por lo menos en la brigada móvil, todavía sin fecha de fin. Eta amaiera datarik ez dago. Gervasio Gabirondo Ertzaintzaren zuzendariak dio, buruzagiek erabakiko dutela noiz ikusten duten beharrezko arma hori erabiltzea. Y ellos valorarán en cada momento cuál es el armamento más adecuado para hacer frente a esa situación. Onartzen du arriskutsua dela, ez delako prezisiokoa. Es poco preciso. No es posible poder hacer puntería, digamos. Piloten ordez erabiliko den munizio berria Ertzaintzaren esku dagoia da. Ez da hain kaltegarria, baina horrek ere min eman dezake. Es menos lesivo, pero no inocuo. Ertzaintzak istiluen kontrako materialaz dituen asmoen berri jaso dezakezue gaur ETV2ko 60 minutos saioan. Inigo Kabakasen gurasoen hitzak eta kasu horren inguruko zehaztasun guztiak gaur gauean.